Ni Hernanikoa ez naiz, baina Hernanin asko biltzen naiz eta eskertu nahi nieke denontzat gimnasioko langile guztieri eta batez ere Isma eta Asuni egiten duten lan ona eta jasotzen dugun tratu on guztia, zenbat zaintzen gaituzten eta nola laguntzen diguten behar ditugun edo sortzen zaizkigun arazo guztiekin. Mila esker denori, bale? Bale, nire eskerronak odilei, edo ze momentutan behakin kontatu dezaketelako eta oso entzuna sentitzen naizelako beren gandik. Asik, eskerrik asko. Eskerrak eman nahi dizkiot nire izoda Margariri, bizita osoan zehar rindako kroketa goxoen gatik, vegana nahi zenetik faltan botatzen dutela. Ni eskerrak eman nahi dizkiot maiten nauten jende guztiari, muxo handi bat denentzako. Nik eskerrak eman nahi dizkiot, Ereñozuko auzo elkartiai auzoai bizia mateiolako. Nik eskertu nahi dut naroa nire alabari eta nire mutil lagunari, zerari, nire zapata norma dialako eta bizitza zoriontsu iten diatelako. Kaixo, Rodolfo naiz, mexikarra naiz, baina Ereñozun bizi naiz eta oso pozik nago. Ereñozuri gozotasuna eskertzen diot. Eta urrutitik nator eta etxean sentitzea oso erraza egin zait. Eskerrik asko deloi.